hizlariak. Pello Jauregi gabea, Pasaitarra, EHUko irakaslia, magisteritza eskolan, eta, zerbait, gaizki jota da zuzen dira, baina. Kuadrilategi egitasmoan sortzailea eta bultzatzailea dabea, eta esango dugu, arrazoia bakarra izan dela honean akartzeko, bat nagusia entzat bakarra ez, bat nagusia. Urteak ganamatzala, hiztunen motivazioa lantzen. Hizkuntzaren aldaketa gakoak zein dian, hizkuntza aukeraketa gakoak zein izan ditezken, arrazoi aukeraketa horren atzian dauden faktoriak, arrazoiak zein izan ditezten ikertzen. Guk behar dugu, heldulekuak, hizkuntza motivazioa lantzen nahi da jendearen ikuspegia, eta hortarako mobilatu dugu, Pello, jardunaldi hauek irekitzea. Hain zuzen ere, justo Zabik ditu zidanean nola etortzeko hau egiteko, eta pixkate gaur ere motivazioaren inguruan edo kontzientzia linguistikoa zabaltzeko asmoa. Jabik ikusi nindu mintzaldi bat ematen noin dela hilabete bat, eta justo jardunaltzen ziren motivazioa, motibatu. Eta hoi izan, nola motibatu. Eta beha, arazu nintzen justo kontrako izaten. Eta nola deitu nauzuen ere, gauza berriaren inguruan, baitere, buelta emango diot mezuari, eta saiatuko naiz beste ikuspegi batetik ikusten motivazioarena. Normalean motivazioarena ikusten da, lehendabizi, jendea konbentzitu behar da, jendea igundu behar da, jendeari gogoa sartu bezaio jarrera. Eta gero, jarrera horren ondorez etorriko da euskararen erabilera o jokaera euskalduna. Beraz, hori da eskema ohikoa. Lehendabizi jarrera eta gero jokaera. Eta gu hori izaten dugu motivazioa. Nik hori ez dut ukatuko. Egia da, batzutan gauzak horrela funtzionatzen dute, eta batzutan normalean mugimendu berriak sortzen direnean hasieran batez ere, hor daude batzuk, izugarrizko motivazioa daukatenak barruan, eta horiek egiten dute zerbait urratu kriston zailtasunak edukiarren beraik aurrera egiten dute, barruan kriston motivazioa daukatela. Eta horiek ingurunean sortzen duten giroa egiten du gauza zabalduta da. Baina egia zen, gaudean ere ustea, kontzientzia edo motivazioa oso esentzia txikia da, neurri txikitan eta oso gutxi batzuk daukatenak. Baina ezin dugu planteatu, ira zabaldu nahi duan mezura gaur, ezin da planteatu herriaren euskalduntzea kontzientziatik. Gutxi batzuk beharko dute kontzientzia. Baina herria oroar ezin du kontzientzia dut. Herriak oroar egingo duen izango da moldatu, utzi egite, egokitu, eta beharko dira gutxi batzuk motivazioa daukatenak. Baina mezu orokor bezala, guazen motivazio kanpainak egitera, guazen kontzientzia linguistikoa, herriak gogoa bere ganatzen duen orduan lortuko dugu. Nire ustez ez da bide emankorra. Ez da bide emankorra. Nolabait, borondatearen diskursoak badu funtzio bat, baina mugatu. Borondatearen diskursak ez du balio denetarako. Hori izan nahi dut. Ez dut gaitetzen nahi kontzientziarena. Baina kokatu nahi dut ikuspegi globalako batean. Batzutan impotentzia daukagunean, justo aurrean dakagun arazo oso handia denean. Eta gu sentitzen gara horla txiki eta burumakuraren aurrean, beste tresnarik ez daukagunez hori erabiltzen dugu. Borondatearen ez, garak elkartuko bagina, ordua behin orduko genuke. Lankileak hori izaten dugu. Krisia datok egunean, eta denok benetan kaleateko bagina, elkartuko bagina lankile guztiak, orduan, denok jungo bagina eta bankuetara eta diru aterako baginu eta ez dakitzen orduan, euskaldun guztia bilduko bagina eta euskarriko bagina, orduan bai, teorian horrela da, baina praktikan ez da inoiz gertatzen. Eta ez da gertatzen, gertatzen direlako mekanismo soziologiko asko, neurri asko,
borondatea sakabanatu egiten dutenak eta zaila dana hori biltzea. Bueno. Orduan, nire ustez, pentsatu behar dugu bi modutan. Alde batetik, bai, behar ditugu euskararen kontuetan eragile izango direnak, hizkuntza maite dutenak eta erabiltzen dutenak eta da, hori behar dugu. Baina gero besteei begira behar duguna da neurri soziologikoak. Nolabait, egoera behartuko dutenak modu natural batez jendea hartara egokitzen. Beraz, eta bi elementu hauek ingurunean behar dute babesa. Beraz, nire gaurko mezuaren klabe hori dira. Behar dira, efectivamente batzuk motivazio izango dutenak jarrera edo jokaera urratzailea, alegia, urratuko dutenak erderazko giroa euskeraz erabiltzen dutelako, hori egiten dira urratzen ari dira egoera arrunt bat. Ez da ohikoa, beraz, urratzen ari dira zerbait. Behar dira batzuk. Baina gero, jende desente behar dugu aldamenean jokaera arrunta, egokitzailea, jarratzailea, utziko dutena bere burua eramaten haiek sortzen duten giro hartara moldatuko direnak eta bat. Eta hirugarren gauza da, ingurune bat, nola betiko mintza behar dugu babesteko. Babesi gabe oso zaila da gauzak egiteko. Bueno, hartuko dut denbora pixkat, hiru gauza horietaz hitz egiteko. Eta gero zuei hitza emateko, gehien bat, zuek herriaren ikusko egite bertatik eskazuen beharrak edo kezkak eta nik horien aurrean zeu zer erantzute bat imanaka propustora egin, baina zuek bentzat planteatu eta ni zerbait esan dut, alba. Lehendabizi jarrera zera beti behar dira aintzindari batzuk, jokaera urratzailea daukatena, jarrera berritzailea daukatena. Horiek benetan kontzientzian daukatu. Nondik sortzen da kontzientzia? Bueno, kontzientzia ez da sortzen nire ustez informaziotik. Kontzientzia ez da sortzen hitzetatik. Nire ustez, kontzientzia sortzen da emozioetatik. Tripetatik sortzen da kontzientzia. Kontzientzia sortzen da euskera maite dudanean, eta ez bat dut euskera zitzen egiten gaizki sentitzen danez. Motivazioa sortzen zait erraietatik, adibidez, amorratuta nagonean, euskeraz egin nahi dudalako eta ezin dudalako egin. Motivazioa sortzen zait impotentziatik, amorraziotik, maitasunetik, toki horietatik. Euskal Herrian, buelta eman diogu gure hizkuntza egorari frankismoari esker. Frankismok gauza askotan zorratu gaitu, baina gauza guztien noa egintean dakate alderdi bat eta bestea, ekarri zute, frankismok ekarri izan zuen gure kontzientzia berpiste da. Baina kontzientzia hori sortu zen frankismoak eragindako bidea jendearen sortutako amorrazioatik. Gorrotoa ez, amorrazioatik, impotentzia, injustizia, nahaztuta maitasunarekin nola ezin dugu egin, nola egiteko hori, zerbait egin behar dugu, hau hiltzera doa, zerbait egin behar dugu. Orduan, frankismo izan zen kontzientziaren sortzaile ikaragarria. Egoera sozial batek sortzen dizkigulako emozio sakon batzuk. Eta urtetan egon gara indar hori kudeatzen.
Eta gaur egun sortu diren mugimendu guztiak euskarak ezagutu duen berpizkunde izan da gasolina horri esker etorritako zerbait. Baina gaur egun hori bukatzen ari da. Gaur egun euskararekiko emozio sozialak oso epelak dira. Zergatik? Euskararen zapalkuntza ikusten ez delako. Ez da esperimentatzen gaur egun euskararen zapalkuntza, nun eta ez bazare oso sartuta, oso implikatuta eta bar. Baina jende arruntak, alegia 10-9, ez dauka sensaziorik euskara zapalduta dagoenik, bere bizitza okarrago joanik euskara zerabiltzeagatik, kamuflatu egin da, eskutatu egin da euskararen egoera soziala. Eta horregatik, kontzientzia ez da lehen oainakoa. Ezin du izan, gainera. Ez delako begi biztakoa. Orduan, nerri horrek, zentzu hortan, ezin dugu espero gaur egun jendea konbentzimenduaren bidez, hitzen bidez, sortzea horrelako emozio sozial da. Oso zaila da. Oso zaila da. Oain, gure herrian, oaindikan, badaude nukleo garrantzitsu batzuk kontzientzia, ze kontzientzia da, hori da, nik dudan behar hori, gero azkenean hartzen dut kontzientzia nire beharraz. Eta gero, hasten naiz egoera ikusten eta ja, emozioa bihurtzen da, hitza bihurtzen da, diskurso bihurtzen da, informazio eta bat. Baina hori da. Gaur egun oso zaila daukagu emozio sozialak egiteko hori sortzeko nire ustez. Oain, badago jendia, oain digan, euskararekiko maitasuna duena eta joera duena. Bale, gutxi batzuk dira, bale, oso ongo, uinik, oiek altare batean jarri behar dira. Hoi da, dakagun energia, esentzia, ederra, gutxitan ematen dena. Bueno, oso ondo. Eta orain, oiek jarri behar dugu lanean aktibatzeko jende arrunta. Pasako naiz bigarren konzeptu horretara, jende arrunta. Jende arrunta gara gehieno. Eta gehieno, modu naturalean egiten diseinatuta gaude egokitzeko. Egokitu egiten gara egoretara. Kontrako ezer ez dakakun bitartean. Hizkuntzen kasuan, bizitzaren gauza askotan bezala, joera dakagu simetriarako. Simetria da egokitzea elkarri paretzu ibiltzeko. Fizikan gertatzen da eta gizartean ere gertatzen da. Gu bi hiztun, bere euskalduna da eta erdalduna, biak, ni ere bai. Ni azten baldin naiz erderaz, jarriko beste gora da. Ni erdalduna naiz eta euskara ikasten ari naiz. Baina asko zer errestasun handiago dakat erderaz euskaraz baino. Eta bere euskalduna da. Eta bere kantzen baten baldin badu ni zailtasunak ditu dela euskaraz egiteko, bere joera nagusiena izango da moldatzeko, nire hortan moldatzeko erderaz eginez. Ze, bihatzen du bertikutzu hitz egitea. Oso egoera antinaturala da bi hizkuntzetako elkarrizketak. Bi hizkuntzetan hitz egitea baldin badaukagu. Eta berak egiten du hizkuntza batean eta ni beste hizkuntza batean, hori oso arraroa da. Hori ez da naturala. Beti joa izango du hizkuntza batera joteko edo bestera joteko, baina hori paretzu ibili behar dugu.
Bueno, eta hori zera guri gertatzen zaigu euskaldun arruntoi oia normalen gertatzen zaiguna. Pertsona batekin baldin gaude eta konturatzen baldin gu euskal elebiduna gara eta konturatzen baldin bagara besteak euskal egiteko zailtasunak dituela, moldatuko naiz, pasako naiz, gaztelanera. Konturatzen baldin ba naiz euskara ikasten ari dela, baina hobetu moldatzen dela, orduan pasako naiz gaztelanera. Zergatik, hori delako joera naturala. Joera naturala hori izera. Oain, gaztelanarekin gertatzen baldin bada, alderantzez ere bai gertatuko da, ez da. Alegia, pertsona bat elebiduna, eta ni pertsona hori beti euskeraz egiten baldin badiot, arrazoi batengatik nik nahi dudalako, edo proiektu baten parte naizelako eta proiektu horretan niri tokatzen zai, hilabetez konpromiso hartu dalako euskeraz hitz egiteko horrela gelditu garelako, horrela tokatzen baldin dut pertsona horrek, beste pertsonari aterako zaio modu naturalez egokitzea nire hizkuntzara euskerara. Berari gertatuko zaio, nire gertatzen zaio. Imaginatu kuadrilla bat danak dira elebidunak, gazteak, mutilak, eta bertara etorri da haren kuadrilla hartara, espeletako bi neska etorri dira, elebidunak ebai, baina frantzesez da euskeraz. Etorri dira, neko mutil kuadrilla hartara danak dira elebidunak. Zer gertatuko da? Bi horiek hitz egiteko daukaten modu bakarra da euskaraz hitz egitea. Orduan, jendeak automatikoki ingo, hartara moldatu. Horiek dira mekanismo soziologikoak. Eta normalean, mekanismo horiek aplikatzen direnean, orduan jendea egokitu egiten da modu natural batez. Eta nire ustez, hori da bigarren partea, euskararen erabilera zabalduko da, horrelako mekanismo sozialak martzan jarri behar, diseinatu behar dira, jende gehienak ez kontzientziagatik, baizik eta egokitu beharragatik, hartara modu naturalez jartzen dena. Eta gero, honek nolabait behar du ingurune bat egoera babestuko duena. Gauza guztiek badaukate mintza bat. Zuek hartzen duzue naranja txiki bat, denak abere mintza. Eta mintzaren mintza. Eta giharrak ere bai, fibra bat eta mintza. Eta fibra batzuk eta mintza gehiago. Eta dara mintza. Eta dara dago mintza zubildurik. Babestu behar delako. Mintzik gabe oso zaila da fundamentuzko jokaera urratzaileek aurrera egitea. Damagu, ingurune batean, bada uste konzeptu da, nentzako importantea dena, hitz egiten dugunean hizkuntz ohituraren aldaketaz, gaztelenatik euskarara pasatzea, ezin dugu, ez da konben hitz egitea termino individualetan. Ze normalean, ohitura da kolektiboa. Nik jabekin daukat euskaraz erderaz hitz egiteko ohitura. Biok daukago ohitura. Ohitura da nerea bakarrik, da biona. Biok eraiki dugu ohitura. Eta aldatzekotan, ez da nahiko ni joatea toki batera, baizik eta onan datorrean eta berarekin nagoen, orduan hemen gertatzen da kontua. Orduan, ni egiten baldin badut hizkuntza aldaketa, baina bera hasten baldin bada boikota edo resistentzia egiten, ez da posible hizkuntza ohitura aldatzea. Beraz, hizkuntza ohitura aldatuko da baldin eta
alde batek jarrera berria hartzen bali badu, baina besteak onartzen balio. Eta onartze horretan etorriko bere egokitzea, bere egokituko da onartu duelako. Etorriko da aldaketa. Beraz, hizkuntzaren erabilera plantatu den termino kolektibotan, unitate txikiena da bikotea. Bikotea, edo kuadrilla, edo familia, edo lantokiko departamentuak, edo espazio horretan. Eta espazio horietan, espazio izan daiteke bikote bat, izan daiteke familia bat, izan daiteke kuadrilla bat, izan daiteke lantoki bateko saia. Lantoki hortan, zilegi onargarri bihurtu behar da euskeraz jokatuko duten hoien jokaera. Zilegi bihurtu behar da. Alegia, nik euskeraz egingo badut hemen, hemengo kide guztiekin eta bat, nolabait, jokarri onartua izan behar du ere horretan. Eta babestua, ze onartua ez bada, orduan gatazkan sartzen gara. Eta gatazka balin badu otarteko, sortzen dira resistentziak. Eta resistenzia balin badu, jendeak da egokitzen. Beraz, ingurune bat sortu behar da, babesteko. Guk adibidez orain, badara matzagu bi urte lantokietan, lan munduan euskararen erabilera bultzatu nahiak. Eta funtzean diseinua da oain gontan azaldu dudan. Beraz, guk hartzen dugu ingurune bat, eta orduan egiten dugu, bueno, hemen asamblea egin behar da, eta erabaki kolektibo bat hartu behar da. Hori da, pixkat, nolabait babesa, mintza hori. Orduan, denok onartzen baldin badugu, gure artean jarriko dugu 3-4 kide 2 hilabetez euskeraz egingo dutenak denekin. Euskara utzez, pertsona horiek guk erabaki dugulako 3-4 pertsona horiek euskal elebakar gisa jokatuko dute. Eta gainontzeko egin dezakete nahi duten bezala, erderaz, euskeraz. Baina ez dute, ez diete ari exigituko erderaz hitz egiten. Ez dute kargu hartuko erderaz egiteko. Eta beraz, onartuko dute horiek euskaldun utz bezala jokatzea. Beraz, sortu dugu giro horretan hizkuntz arau bat. Denen artean onartu da. Behin hori onartuta, eta hori da babesa, oain pertsona batzuk gainera botazioz hautatu egiten dira ze 3-4 pertsona izan, eta 3-4 pertsona hasten dira jokatzen horrela 2 hilabetez. Orduan, horrek ingurunean sortzen du horako zurrun bilo bat, eta jendeak aldamenean denek ulertzen dute, eta batzuk badakate terretasun egiteko, poliki moldatzen dira 3-4 euskaldunek sortzen duten giro hortara. Modu natural batez. Lun. Beraz zer egin dugu? Pues bueno, ingurune batean, baldintza sozialak sortu zertarako posible izateko euskera utzezko jokaera. Baina gutxi batzuk, ez denek. Nahiko da gutxi batzuk. Eta gainontzekoak ez izatea erresistentzia, baizik eta onartzea jokaera hori. Eta hori onartzen bali batek, poliki moldatu egiten dira euskerazko dinamika horretara. Funtzean hori da, emaitzak oain duen ja bitaratuko ditugu, aldaketa mundiak. Etxe egiten ari gara, lantokietan aldazitekeen
aldazitekeen hizkuntza egoera aldatu da 30%, 2 hilabetetan. 2 hilabetetan. Beraz, tarte handia. Eta orduan, pues hori da kontua. Zein burutan izate lan hori egiten? Bai, egin dugu 7 lantokitan, Eusko Jaurlaritzan 2 sailetan, gero Gipuzkoako 2 udaletxetan, Arrasateko eta 2 kooperatibetan, bata Arrasatekoa eta bestea Markinan dagoen. Egoera soziolinguistiko oso diferenteko tokutan? Baina, baldintza nagusia zen, toki horietan denek gutxienez ulertu behar zuten euskera. Eta hori da, baldintza soziolinguistiko garrantzitsu ezinbestekoa. Komunikaziorako, euskerazko komunikazio gutxieneko egoera hori da, denok ulertzen dugu. Eta horretaz aparte, batek gainera hitz egiteko gaitasuna du. Baina gaur egun, eta hori da soziolinguistikoki gurean asko aldatu dana, eta batez ere gazteen artean eskolaren eraginez, badauzkagu belaunaldi berrian gazte guztiek ulertzen dute euskeraz. Hori etzen ematen orain dela 15-20 urtetan. Eta, klaro, ingurune batean baldin dago norbait ulertzen ez duena, orduan aktibatzen da gure mekanismo naturala egokitzeko nola badatigun berak ez dakiela eta ezin dela euskeraz, pues deno ditu oso natural egokitu hortara. Baina, egoera aldatu da, denok ulertzen dugu, espazioetan denek ulertzen dute. Orduan, orain bai posible dela euskera hutsezko jokaera komunikazioari traba sortu gabe. Hau adibidez, Katalunian beti izan dute oso asimilatuak. Eta beraiek bazekiten bertako ez zirenak gazteladunak izan ezkero katalana ulertzen genula eta orduan askok egiten zuten katalanez hitz egin komunikazio etenik sortzen ez zelako. Guk euskaldunok ez gara inoiz horrela ohitu geure egoera soziolinguistika hori kasi orain arte ezinezko izan delako. Eta guk beti ohitu gara geure euskera gaztelanian utzi eta gaztelania hartu. Baina gaur egun aldatzen ari da nabarmen egoera baldintzak. Orduan, posible dugu nolabait honi zaten jokaera asimetrikoa. Persona batzuk, nez edozuk erderaz egin, nik euskeraz egingo dizut, badakidalako ulertzen duzula. Eta mekanismo horri esker jartzen da era naturalean, beste persona egokituko da nire hortara kasu askotan. Kasu askotan. Horrek kontu da hori antolatzea. Printzipio horiek dira, baina gero ikusi behar dira esparru bakoitzean lan munduan edo gazten mailan edo familietan edo herritan zein izan daitekeen modua edo aitzakia jendea hiltzeko eta egiteko eta dena delako. Baina holako zerbait izango zen. Ideia hauen inguruan datorren idei nagusia da jende gehienarentzat euskeraz egiteko motivazioa da nolabait behartuta, modu naturalez behartuta sentitzen direla euskara erabiltzea, eure aldamenean daudelako pertsona batzuk benetan euskaraz erabiltzen dutenak. Erabilera da benetako motivazio agentea. Ez diskursoak, baizik eta euskara hutsez jokatzen duten batzuen jokaera da benetan beste batzuek motibatzen dutenak, motivatu bai gehiago, ez kontzientziatik bai egokitu egiten dira hartara. Eta egoera horretan luze baldin badaude, azkenean, luzez jardutearen inguru horretan azkenean, gero eta errestasun handiagoa, gero eta jarrera hobeagoa, gero eta naturalago iruditzen zaizu, gero eta autua sortzen da zirkulo virtuoso bat. Jokaera sortzen duena. Orduan, hori izango izakien ere bestu,
ez hainbeste jende guztirentzako mezuak, baizik eta, oida, bilitzagun, prest daudenak euskeraz hitz egiteko modu hortan, eman diezaiogun babesa espazio bat, eta gero, euren aktuazio esparru izan behar du espazio naturalak, lankideekin, lagunekin, familiekin, besteekin. Eta guzti horiek etorriko dira euskararen gurtira era naturalen. Eusen moletzateke, klare. Izildoko naiz. Nik uste dute gako nagusiako hiek direla. Horren, igual zuen galderak edo zuen komentarioak, edo pasen debate bat zabaltzera. Igual egin behar dugu den artean irudimena martzan jarri, eta beste gauzak okurretzen zaizkigun segin daitezke hainbat tokit eta bezala. Baina, zuentzako hitza hori. Eta ze aurre esposizio zion, leku horietan, zuek funtzioan enpresa horietan, edo behaiek eskatu izue, edo pilotua zuek erabaki zuela hausatz bat haututa? Gu bila joan izan gara. Badaude lan munduan elkarte batzuk euskera planak lantzen dituztenak enpresetan eta lan gu horiek ikusi Eluia, Aika, Emun eta horren gu aie izan ginen, unibertsitatetik eta soziolinguistika ikusterran ari gara saiakera hauek egiten eta behar ditugu tokiak, lantokiak nun gutxienez denek euskaraz ulertzen duten. Hortan behar izan, bera, halako tokian badago bat, eta bereek identifikatu egin dituzten tokiak, eta egon gu izan gara, planteatzen bera, hau da, diseinu bat, presta dute partartzeko, eta bizi zuzendaritza taldeen oniritzia jaso. Eta ondoren, asanblada eginda langileekin, eta 10-tik 8 onartu behar zuten horretan parte hartzea. Eta zago dut, zutsu horiek, aldatuko zutenak, behar aurkeztezia voluntario edo markatu itezitzailean? Bosketa, zer Bai, taldeak erabakiten du, nortzuk izan ziren, taldearen zerbitzuan hariko liratekeen guk eusle esaten diegu, euskari eusten diolako. Orduan taldeak aukeratzen du 3 eusle. Baina eusle horiek, eta hori importantea da, ez dute jokatzen beraiek personalki horrela nahi dutelako. Baizik eta taldeak hortara jarri dituelako. Beraz, galtzen dute erantzukizu personala. Eta orduan beraiek euskeraz jokatzen dutenean ez dute esaten hori da bere kaskagorkeria ania da nahi duelako baizik eta ari naiz aukeratu nauzuelako hori egiteko. Eta orduan komodo sentitzen dira horrela jokatzen. Legitimo sentitzen dira jokatzen. Ze guri euskaldun batzutan hori gertatzen zaigu. Jendea erderaz, eta gu euskeraz, eta ez du mutzila, hemen barri ari nire atemaren egiten, jendean eskatu da nabanekin, arpeiak. Hori esaten zaio hori, babesa sozial ematea. Alegia, horrela jokatzea oso nekagarria da, nekeza da. Orduan behar da, holako babes bat, esan ez. Ari nahiz horrela, ni nahi duelako, baina bat ez, zuek aukeratu nazuelako hori egiteko. Horren dago, legitimidade sozial bat horrela jokatzeko. Batuz denakago sensazioa euskaltzen dugu, batez ere erdalgietan taliban modukoak, edo oso radikalak, edo gauza behartzen ari garela, edo giroa gaiztotzen ari garela, edo eta sensazio personala batzutan gauza gara horri hasteko, baina beste datu edo, gaur jai. Beraz, babesa behar da. Babesaren oso importante da. Etorri. Ni hemen bizi naiz. Hemen guztua bizi naiz.
zergatik bezala ikustora. Babestua sentitzen ezelako. Eta horrek, babestura sentitzen ezenean, espresa naiteke, izan naiteke ni, lasai, bakar margena. Oia normalen euskaldunok ez daukaguna. Hori jarretzen dut ere, ni hemen bizi, Hola, hemen bizi nahi, baina espontaneo izan naiz. Egin du nahi nuena, baina hemen jarraitu behar du, eta zein du? Fiako nahi, zonez fiatuko zein du? Izan daiteke leheno bezan espontaneoa edo egingo du ja auto mugatu eta ematen du babesten nautela, ematen du. Probatuko dut. Berriz ere. Eta berriz ere. Horren guk euskaldunok ez dakagu oso inon ez dakagu mintzik babestua sentitzeko. Orduan, horrela hau, batzutan, hau nito egiten dugu, baina ostia, segituan, horren, hori egin behar da. Nola bai, bi plano daude, bata plano naturala, eta plano naturala da, bikoteak, lagunak, kuadrilla, lantokiko lagunak, eta espazio naturala ez. Eta hor da, nolabait, asamblea, modu naturalean hitz egin, ados jartzea, horako zerbait. Baina gero, dago plano formala da, plano politiko eta bat, eta guzti horretan ere ez dakagu babesi. Nik euskeraz bizi nahi baldin badut, balo atoki batera eta erderaz, toki guztietan. Eta badago norbait zigortuko duena bestea edo multa jarriko diola ni euskaraz esaten dentziagatik? Keba, horretan ez dakago inungo babesik, horretan gaude beti uskurtuak, beldura ez. Politika ere guretzako oso urrutikoa da. Goi ez dugu eskatu eta oso urrutikoa ez dakago eragiteko tresna hondirik. Baina gero igual guk herrikoak erregintzak, bilatu ditzakegu espazio horiek modu naturaletan, elkartetan, kuadrilletan, baina horiek bai, zerbait kolektibo egin behar da. Ez utzi euskaldun bakoitzak egin dezala nahi duena eta bat, Keba, gatu dugu babes hori.